Žena, potom to rozhodně zanižuje. Cyklisty profesionála Oskar Elgezabal a Angel Astovic z Aldegani. Ide veratzi el de derrota malagaren urtien. Joder, horre txarra bantxi, mioke. Peida txarra, eh? Zaldixe beho bie, karrerista pa, ez da behar, daun digatako seguramente. Eta, koño, eze, interesante izen golitzakela. Pentsetot, jentik, erungo da bela horre joku zer horrek, rebantxi horrek. Bakortetan zari ez da nahi txitzen, domekatan jarrazte, kontetan bat, zaldiko apustu, eh? Ba, txikitetik kontetazkun apustu, zari ez? Zeran Angel Leharri horan kontra imane jarretie, Baiek, zera, eta haitzitze hiru sinuan biten gotzen gaurko guneek, ez da? Eta guri bebai desafioa ikusti zuzenien. Bai, bai. Mikel Aristi naiz, Euskadi Muriaseko txirrendularitza, eta bueno, duel honetan parte hartuko. Bueno, hasiera baten harritxu inzostan, nolako desafizio bat egotia, ez dakit, niretzat zehose berrixa zelako, eta ez dakit, bueno, beste alde batetik ilusinu inzostan, ni sekula olako ikin barik, eta, bueno, gogu haukat, ader sekasatzen den, da ilusinu sartzen. Duelui baietza zenotzen, eta hori da, nik saiatuko nizelako aldik eta gane itxen dira bastek. Bile baten erkia gana, berritxu arrana eta hogeta bi urte daukaz. Nik zaldixekin bizi guztin ibili zena, bi urte dira zaldi gaini deuen, baina amala urte zazin itzen kompetitzen karreretan, ze hoxe mundu ikutzete daten. Zaldixe lanbro da, egon dela mar urtetik dauket, ekarren da momentotik kompetitzen zen beraz, eta egertzen da, urtik pasu bala, ekipo bat gazela, eta azken batean ondo gulertzen gazela elkarraz. Bueno, nik karreretan ibiltzena, normalin zubiretan eta ondartzeko karreretan edo zelaiko karreretan, eta holako bi desafizio inde daukaz, egon dela hiru laburtein aban eitzuzen kontra karraspizion plaixer, Da, igezin daban berritxun azterriker, gozik biztare kontra. Eta karrera hortan ez dakit, ia bazio galdu zengo, baina edo zein konpetitzeko momentotan, ba, ondo preparauta juten ga, eta alik eta onduen eitzu, eta dana moto. Orduan ba, karrera eta gero ikusiko da zildano bi bere doni, baina, bueno, gu behintzete dana moto. Para mirar que es un poco. Sí, una patrita.